Zer da kulturartekotasuna? Utzi azaltzen, kulturartekotasuna identitate kultural desberdinak dituzten pertsonak berdin tratatzea da. Berdin da ze koloreko azala duen edo ze erlijioa jarraitzen duen. Eta zu, ondo ikusten duzu kulturartekotasuna? Praktikatzen duzu? Zu ez zara sentitzen besteen gainekoa. Berdin zaizu mundutik zein partetik gertutzen den pertsona bat ezagutzeko. Horrelako adibide asko daude baina, zu ez duzu zer egiten? Ez zaizu bururatzen oso bidagokoa dela zu baino besteek baino gehiago zarela pentsatzea? Hau, konpontzeko hasi behar zara zure esku azpiekin. Guztiok gure partetik ipini behar dugu gure mundua pizkanaka hobetzeko. Ze azken finean berdin da gure azalaren kolorea, barrutik guztiok berdinak gara. Eman ezaidazu minutu bat. Give me a minute of. Mere apea minuta. Darcie mnie tibilnu. Kei woji fenchon. Dame un minuto de... Interkulturartekotasuna.